baino lehen, plazer bat izan da hainbeste urtetan zurekin tratatzea eta elkarrezketak egitea, eta bueno, eskerrik asko, hemen, astelenan estenatoki ezin jodun tan gu hartzagatik. Ba, eskerrik asko zuei, ba, gizoztuk esan duzu bezala urte askotan hainbeste ibiliga, eta dakizu bezala niretzako mundu oso poliki izan du da, eta mundu horren barrenen kazetariak zuek ere bai, ez? Eta horien barrenen zu ere bai noski. Kontrario bat. Jo, eske bat ezin dut aukeratu. Ba, botara dituzunak, zinta badago. Irujo, Aimar, Oinatz, aurkari izugarri eta generazio berritik beinarrez usta atzelarien, bueno, atzelarik esango dazkizu. Ba, baina bota, beti aurrelaria. Hori da, beti aurrelaria. Baten bat badago benetan, ez duzuna, yes, hau beti ondo, nire kontra beti, ez du hartu nago. Ba, gehien bat igual generazio berrikoak, beinarrez usta adibidez. Beinarrez usta... Ezkerra izate horrekin edo. Bai, eta gero gorra dela, esan nahi dut oso lehiakorra da, eta beinarrez usta, Zabal eta Bera, jo, beste pilotari bat ere bai, beti txikitxatiken asko gustatu zaitena adibidez, Aitor Elkoro izan dira, ez? Bai, gure etxen oso matxatu, Aitor, eta gero aurkari, ba, Fernando Goñi bera, aurkari gorrak izan du dio beti, bai. Eta kide bat, zeinekin jokatu duzu bereziki gustora edo? Bueno, igual Juanekin. Juanekin, ez da, bai. Bai, Juanekin, ze azkenen Juan eta biok ere momentu txarrasko bizitu du, baina zorionez, kirolean beste arlota askotan bezala ego asko dau ere bai, eta askotan abilega zer gauzek egon giztinen ateatzen errua besteari botatzea, ez? Eta momentu txarrak bizitu ditunen gehiago elkartu bat, hori kuriosoa izan du da, ez? Eta Juan, esango nuke. Pilotaleku bat? Pilotaleku bat? Labrit. Labrit. Bai. Ba, nik uste nuna Estelena izango zenuna. Estelenak ere oso matxatu edot, baina txikitatik jokatu izan duen frontona Labrit izan du da. Zerbait zor diozu pilotari? Dena zor diot pilotari. Eta pilotak zuri? Ez errez. Ez dit zor ezer pilotari. Pakean zaude. Bai, nik berak ez dit deuse zor eta nik berari dena zor diot. Partidu bat? Adibidez jarriko nuke, lehen gurten binakako txapelketan Aimar eta Urrutiko Entxean kontra irabazi ginen partidue Ezkurdiak eta nik. Ah, bera. Oso giro berezie onduzelako, irabazi ginulako. Jogar izan duten? Labriten. Labriten. Eta pixko bat hori ez, aukeratuko nuke, partidu oso politxe izan duzelako, gorra, politxe eta ongi jokatu eta, bueno, igual partidu iso aukeratuko nuke. Zein da zure bilideko unerik politxena? Lesio batetik atera eta txuriz sentitu nahi zen, txuriz jantzita berriz ekantxan egon nahi zen eozin momentu, hori aukeratuko nukela. Pelota profesionalak daukan gauzarik onena eta pelota profesionalak daukan gauzarik txarrena, txarri baldin badauka. Dauken gauzik onena asko ikasten dela, bizi eskola bat dela, eta dauken txarrena ba, esango nuke zuri inguruko jendekin eotxeko denborak entzen dizola. Ba, lotue da pelota. Ba, lotue dela, hori ez. Ingurun dozon, matxe dozon jendekin eotxeko denborak entzen dizola, eta horregatik oso importanta da inguruak ere zurekin pazientzia izan dezan eta ulermena izan dezan. Asko behiratu diozu palmaresari? Bai, behitu diot, baino... Itxutu zaitu? Jo, palmaresa, nahi dut. Bai. Bai, nik uste lehen esan dizotena... Horren... Irabazteko nahi kirolan parte dela ere bai. Eta gustatu... Gehio do gutxio kirolariok egoa badaukio, ego asko daukio. Eta beti nahi du, nik uste egoaren naturaltasun bat dela, naturaltasunak agutxartean, beti gehiago nahi duela, pertsonek beti gehiago nahi du, beti gehiago nahi du, eta gauza bat irabazita beste bat nahi duzu, ez? Talde batetik hori ona da, baina, bueno, nionik uste hankak lurren neuki behar dituzola ere bai, eta jakin pilotatik kanpora ere bizie badaula, eta azken finen
oso garrantzitsu dela pilota, baina gauze garrantzitsua badaudela. Taberna batea sartu zea, eta jendea behira egitu zaizu. Nola bizizan duzu hori? Ez da egitu, ospetsu denitza edo, ezagun izate hori. Bueno, hoi batez ere hemen gertatzen da, Iruinen eta asko da, ez pentsa batzutan baita bestetan, ez. Ja, ez. Pero todavía juegas. Ondo, ez jendearekin. Ez hori oso, jendeak ez dautzea eta politxe da. Ta zen edo esatea, ba txikiten askotan hori nahi izaten zinun ere bai, ez? Ikusten zinuzenean beste pilotari, jo, ni noiz baita autografo bat sinatuko dut. Ba, bueno, egoera hortan zaudenen ere ongi da oroitzea txikitan hori gustatzen zitzizula ere bai. Baina esan egizotena da, oso ongira maiten dozo ze orokorren eta hau pilota zalen doai bat dela eta benetan esaten dut, ez neri pilotari guzti beti hitzonak eskaintzen dazkio. Eta beti izaten da, beti izatea bat edo zera. Horren esan nahi dut, beti hitzonak eta animo hitzek dieta. Orduan, beti oso feeling ona dau alde hortatik, eta eskertzekoa. Baina zure gine autografoak zeskatzizkizute, amaren zat, eta ez, edo ez zara fase horretan sartu zara. Bueno, denetik. Dere amamaren pelotari favoritoa zara, eta alako gero tokatuko zizkizun. Ba, holako tokatzen die, eta... Ba, amaren. Egi da, generazio bakoitzek igual bere pilota zalea daukela ere bai, ez, eta oin. Oainko pilotari kikiri eta heldu dienari, Altuna, Igarria, oinatz veteranoa izanagatik, esango nuke oainiken oain furi-furi indaun pilotari bat delare bai, oinatz da hola, ez? Eta gu ikusten gatxuela, ba... Bara, baina... Mor da hori? Eta hori, eta egia da, zale gehiago dituzola igual persona heldugoan arten edo nere generaziokoan arten, bai. Badago dopinik pilotan? Bueno, nik nerea esan dezaket, eta nik nerea esan dezaketena da, inoiz ez naiz dopatu, 2011 arte dugundu nintzen batez ere eskuz banakako txapelketa eta 14 arte jokatu dut, 11 arte ondu nintzen finala jokatzen, eta beti final erdi eta final guzietan kontrola pasatzen ginuzen, eta beti ongi. Eta nere adiskideen gatik eskua jarriko nuke suan ez dagoela dopinik. Pilotari espazinaz izango zinean? Bueno, kirola asko gustatzen zait, eta beste kirolen bat gustatuko litzek eskubaloia asko gustatzen zait. Eta ezpan nintze pilotari, segura askire, mendikin relazionatutako ofizioren baten egongo nitzeke ez, edo ala desioko nuke, adibidez, mendiko guarda edo alako zerbait gustatuko litzai dake, bai. Azkenen guai, seme edo ala batek pilotari izan badu? Ba, bestu inen dut, noski, eta hori nire gurasoen gandik ikasi dut, ez? Nire aitak eta nire amak pilotarekiko ez diate txikitatik ez da kontsehu bat bera ere eman, bizitzarako bai, ez da kontsehu bat ere eman, ze beraik ikusten zuten, ba, barrutik ateratzen zitzaiten zerbait zela, eta niretzako pasio bat zela esaten demez zela, ez? Eta ze kontsejo eman barretzei oso zure seme bate pasioz bizitzen badao zerbait, ez? Esan nahi zo kontsejurik ez zidaten duten, bino beti hortzeu den, ez? Beti beren urbiltasuna sentitu dut, ez? Pelotariak gurasoa begitxo pelotari izateko, imposiblea da bestela. Hori dudarik ezin, ez? Baina eskez pilotari izateko, bestelako ere bai gure aita eta gure ama berezik di, ez? Aita bat dau eta ama bat dau, ez? Beraz, berezik di eta esan nahi zotena da isileko erderaz ez den demezela apoio hori ni beti eskertu diet nire gurasoi, eta espero dut etorkizunean nire alaba edo semek pilotari izan nahi baldin bado, ba hoxe, beti eta ez pilotan gati bakarrik, beti nire laguntza izan dezan, baino beti askatasun emanez. Igandean omenaldian ingo dituzuk aurraskurik ikuslei. Ez dien, aurreskurik ez. Dantzari ere bazen bintzen, bere garaia? Bai, bere garaien dantzari trikitixara iotzen. Zatazai bertsoaten aitzera bakarria. Hori nizan manu, Euskaldunez 100%. Folklorikoena. Ez. Bai, bono, dantza gustatzen zitzien eta... Baina unkituko zari gane. Bai, noski baietz. Ona da unkitzea. Zurekin nola irriparrez nau, adibidez,
baina asteotan negarrasko indot. Bai, eh? Bai. Oroitzapenekin? Bai, oroitzapenekin eta... Zergatik? Jo, ba, eski oroitzapen politxasko die, ez, eta... Bukara ontara iristeko, ba, lehen esan bezala, momentu honak eta txarrak denetik bizitzik jozu ez, eta batez ere, oroitzapenak ere bai, ez? Oroitzentza, ba, ze suerte izan duten, honea ino ailetzeko, baina honea ailetu ezten jendetaz ere oroitzentza, ez du bezin bestela anin, eta honea ino ailetu ez dienak, eta die momentu batzuk nahi gabe, ba, zure familiaz oroitzentzana, zure lagunetaz oroitzentzana, bizitza guzi ontan txikitatik landu dizuenak, dena eman dizuenak ezeren truke ez, beti launtzeko preste zeudenak eta bueltan ez zutenak deus espero ez, eta jende guzioitaz oroitzen za, eta normalen behintzat bakarreko isilen zaudenen, isiltasunen zaudenen, hoi denak etortzen zaizkizu burure eta personalki asko unkitu naiz, bain parrezain naiz eta irrifatxoan ez, baina momentu unkigarrik die eta bueno, eta ala bizi nahi ditu gaina. Nola zaitu ba jendea maitxeko? Ostia, nola zaitu ba jendea maitxeko? Bueno, a ver, placer handi bat izan da. Berdin. Urte asko elkarrezketak egiten eta zure batzetik. Izan zete zorion txu, izan da dela despedida politia, eta zurrundu gehiagi. Espero dut ez ez, eta seguro ez ez. Seguro hemendik ibiliko naizela, eta pilota ez da bakarrik eskupilota, pilota ez da bakarrik eskupilota profesionala, pilotaren esan nahi askoz ez abalagoa da, eta seguro beti frontonen ingurun ibiliko naizela, eta eskerrik asko zuri, Imanol, eta irakurle guziei. Oso ondo.